Gaur, 2016ari agur esaten diogu ilusio eta poz handiarekin. Itxaropena, hurrengo urtea oraindik hobeagoa izatea da txuri urdinentzat. Zoriontasuna merezi dugu. Gauza asko pasa dira, 376 egun hauetan, onak eta esain onak, denetatik. Hasiera zaila izan zen. Jon, emozioz, negarrez joan zen. Okerrena, lagun apartari betirako agur esan geniola. Eta etzen bakarra izan. Hala ere, Realak gorabera gainditu eta aurrera jarraitu zuen, beti bezala. Tristura atzean utzi genuen motivazioa bihurtzeko. Neurketa asko irabazi eta gol ugari ospatu genituen. Anoetak taldearekin dardar egin zuen berriro ere. Baina hau ez da bakarrik lehen mailan gertatu. Emakumeek izugarrizko denboraldia egin zuten, munduko txapelketan Reala ordezkatuz. Baita ere, Brasileko Joku Olimpikoetan. Gipuzkoar askok txuri urdin koloreak arro erakutsi zituzten. Futbola ez da kirol bakarra ez da ere. Reala hori baino askoz gehiago da. Erreferente soziala da. Madein Gipuzkoako baloreak dira. Esfortzua, elkartasuna eta apaltasuna. Laguntza edozein momentuan. Egunero frogatu behar dugu. Reala, klub bezala, pertsonek eraikitzen dute. Taldea, berea bezala sentitzen duen jendea. Bihotz txuri urdina, belaunaldiz belaunaldi jasotzen da, etxez etxe. Gure DNA da. Sakrifizio eta gainditzeko milaka historia gara. Ez gara konformatzen, hasi nahi dugu, eta saleengan gertu egon nahi dugu. Urte garrantzitsua izan da arlo honetan. Estadio berria, klubaren digitalizazioa, duela denbora gutxi urruti ikusten genituen ametsak geroz eta gertuago ditugu. John Lennonek zioen amesten duzun ametsa bakarrik amets bat zela. Baina norbaitekin amesten duzun ametsa errealitatea da. Hemen guztiok amets berdinagatik amesten dugu. Zoriontsu izaten jarraitu nahi dugu, eta gure Realaz harro sentitu. Aste zitzaidan, azken ametsa. Europarako hegazkin txartelak. Herrian.